Eso, egun on guztioi, niri zen handeko kandan edo da, 16 urte ditut, eta gaur, 12etan bermuta liburuari buruz hitz egingo dizuet. Liburu honen idazlea Jasone Osoro da, eta bertan kontatzen du nolakoa izan den protagonistaren bizitza bere inguruko pertsonekin. Ama, aita, senarra, maitalea, lagunak, eta pertsona bakoitzarekin izan duen erlazioa liburuaren atal bat da. Hau da, pertsona bakoitzak kapitulu bat betetzen du. Beste liburu batzuek ez bezala, ez du denbora linealean kontatzen historioa. Hau da, momentu batean heldu pertsona heldua da eta beste batean 5 urteko neskatila baino ez. Liburuaren protagonizaren eguneroko oroitzapen nabarmenenak aipatzen dira liburuan. Egia esaten badut, oraindik ez dut bukatu liburua irakurtzen, baina irakurri dudanaren arabera liburu ona da, interesgarria. Ez dut irakurri inoiz onelako libururik. Eta gogoko dut, nik nire lagunei gomendatuko nioke. Dudarik gabe. Espero dut gustatzea eta agur.